musika talde batean jotzen duzu, aurten zure ametsak betetzeko aukera izango duzu. Parte hartu banden lehia txapelketan. Irabazleak Bilbao BBK Live eta Euskal Herria Sona jaialdietan jotzeko aukera izango du. Eta ez hori bakarrik, disko bat ere ekoiztuko du. Desiragarria ez da, izen eman banden lehia.eus webgunean eta zabaldu zure musika. Lagun eta jarraitzaileei eskatu behar diezu zure taldearen alde botoa ematea. Animatu, eta azaroaren 27an finala Bilborroken urtz talde gonbidatuarekin. Izen eman, eta zure ametsak bete.